Grafika honetan urtanta baten volumena nola neurtu daitekeen ikusiko dugu. Beharrezko materiala. Volumen ezberdinetako pipeta batzuk eta zorrupatzaile edo propipeta ezberdinak. Hona hemen nola erabiltzen den pipeta zorrupatzailea. Hemen akats bat ikus dezakegu eta hurrengoan akatsa zuzenduta. Behatz erakuslez tapatzen da goiko zuloak. Bureta montatzeko beharrezko materiala, euskarri unibertsala, giltza orbikoitza eta pintzak. Eta hemen montajia egina. Bureta erabiltzerakoan horrela ez dugu eutsi behar. Egin behar dena da hemen ikusten den bezala besarkatu giltza ezkerreko eskuarekin. Ikus dezagun prozedura buretarekin. Lehendabiziko gauza da zeroan enrasatzea. Horretarako kontuan hartu behar da paralelajea. Hemen ikusten da nola dagoen ondo enrasatuta zeroan. Gero, pixkanaka kontatuko ditugu 100 tanta eta 100 tanta kontatu ondoren neurtu beharko dugu gastaturiko edo isuritako volumena. Horretarako itxiko dugu giltza, segundu batzuk itxaron ondoren, volumena ondo neurtzeko, berriz ere kontuan hartuko dugu paralelajea irakurketa ondo egin ahal izateko. Pipetarekin sistema berdina erabiliko dugu, baina kasu honetan pipeta zeroan enrasatuko dugu, gero kontatuko ditugu 100 tanta eta pipeta graduatua denez, hantxe bertan ere irakurriko dugu ze volumen behar dugun 100 tanta horiek isurtzeko. Pipeta aforatuaren kasuan, aforoan enrasatuko dugu eta kontatuko ditugu zenbat tanta behar diren guztiz usteko. Prozedura 3 aldiz errepikatu behar da tresna bakoitzarekin. 3 volumenen batez bestekoa kalkulatuko dugu eta zati tanta kopurua. Gure tantaren volumena zatiketa baten emaitza da. Emaitzaren zifra adierazgarri kopurua jakiteko begiratu behar dugu zatiketa horren terminoen artean zein den zifra adierazgarri gutxien daukana. Horrek baldintzatzen du gure emaitzaren zifra adierazgarri kopurua.